Gobierno de Navarra. Nafarroako Gobernua. Egunon, gaurkoan Zunbilla herria hurbildu gara. Zunbilla Nafarroako iparraldean kokatzen den herria da, zehazki Malerrekan. Eta hemendik gaurkoan Oteixon mendia igoko dugu, 682 metro dituena. Zunbilla 110 metrotara geratzen da, beraz gaurko desnivel positiboa 650 izango da. Guztira 12 kilometro egiteko aukera izango dugu, eta zirkular bat osatuko dugu. Hemendik Zunbillatik hasiko dugu gure ibilbidea. Ez da oso luzea izanek, baina bai gogorra. Ikusten duzuenez, gaurko eguraldia ere eguzkitsu dago. Beraz, tontorretik, Bendaur eta beste Baztaneko eta Malerrekako beste hainbat tontor ikusteko aukera izango dugu. Bagoaz! Oteixon mendia, Malerrekako ibarran zehar, Baztan bidasoa eskualdean kokatzen dugu. 685 metroko garaiera dauka, eta Narbarte herritik edo Zunbillatik igotzeko aukera daukagu. Guk Zunbilla herritik igo dugu, 12 kilometroko ibilbidea osatuz. Bidean barnan, aldapa gogorrak izan ditugu, eta horrek Bertizaren eta Malerrekako inguruetaz disfrutatzen hasteko aukera sortarazi digu. Tontorretik, Bertizeko parke naturala, Aizkolegi edo Alkurruntz besteak beste behatzeko aukera izan dugu. Ibilbidea zirkularra izan da, jaitsieran Mea Telepoti jaisteko aukera izanik. Ibilbidea oso polita da, erreza eta familiakin egiteko aparteko ateraldia. Intxaurrondoak eta aritzak dira nagusi bide osoan zehar, eta Zunbilla herrian barna pasatzen den bidasoa errekaz gozatzeko aukera ezin hobea daukagu. Lagunak poliki bagoaz igorako bidean. Pista batetik hasi gara eta 3 kilometro egin ditugu pista batetik barna. Gero, irosidor batean sartu gara eta hemendik 700 metro bat falta zaizkigu tontorrera. Bai, bidea GPS-arekin egin beharra da, bai ez dagoelako markatuta. Ezaugarriak, Oteixon mendiaren ezaugarriak goian esango dizkizu, bai? Bale, goazen. Kaixo berriz ere, gaur beste saio bat egitera etorri gara, Oteixoneko mendira alegia. Oteixon mendia bada Zunbillaren eremuan, eta gure helburua, gure nahia, bada pixkat zuen ganatzea, bertan aurki ditzakegun ekosistemak, landareak eta animaliak. Ea sortea daukagun eta ongi etorriak saio berri batera.
Bueno, hementxe, Oteixoko bidean, justo erreparatu dugu eta ikusi dugu pixkat belarrak egina daudela, ja urtaroa aurreratu dago, eta hementxe askotan ikusi dugu nola pixkat abeltzantza beherantz egiten duen lekuetan, askotan iratzeak direla pixkat menderatzen dituztela soro hauek. Hementxe, belarraz gain, iratzeak ere landu dituzte, pilaketak egin dituzte, eta oso erabilgarriak izaten dira pixkat zetasuna biltzen dutelako, askotan abereen oheak egin alizateko, eta oizkoa da iaia Iberiar Penintsulako iparraldean, honetako egiturak egiteko, gero udazkeneko bukaeran eta neguan erabiliak izan alizateko. Hainikan berdezka daude, lehortzen hasiak dira, eta bada beste modu bat, ohiko lanbideetaz gure mendiak pizkat berritu lantzeko eta erregai hauek lehortzen direnean mendian egon ez dadin. Horrela, pixka lortzen dugu gure mendien eta soroen berrikuntza eta paisaiaren mantenimendua. Pixkat azkenaldiko urte hauetan pixkat beharra duela. Oteixon igotzen ari gara, eta lehendabiziko mendi magaletan aurkitzen ditugu pixkat baso mistoa bukatzen diren heinean ariztiak hasten dira. Hementxe bidean aurkitzen ditugu trasmotxatutako zenbait ale oso zaharkituak, eta trasmotxatuen teknika bada pixkat burua edo enbor nagusia pixkat moztea edo lehendabiziko adarrak, eta pixkat bereizten ustea, ugaltzen ustea. Askotan gero adarme horiek probestu egiten dira edo fruituen produkzioa pixkat osatzeko, eta batez ere txondorrak egiteko ere erabiltzen zen ohiko partetik, Orain mantendu beharra dago askotan, eta trasmotxatzeko teknika ere pixkat mantendu beharra dago. Beste herrialdetik ere etortzen dira pixkat teknika hauek ikasi ahal izateko. Eta hementxe ikusten ditugu arizti hontan sekulako ale ederrak. Hementxe zuloak ikusten zaizkie, eta hauek pixkat haien dauden egoeran oso probestuak izaten dira gure zenbait espeziengatik, Adibidez, agusarrek erabiltzen dituzte, edota okil astarna batez ere, nahiko arraroa den okil ertainaren populazioa ere aurki dezakegu, edo haien arrastoak, eta baita adibidez txoritxo txikien edota intsektu xilofago, batez ere kakalardo pixkat desagertzeko zorian dauden zenbait espezie. Eta, bada lekua proposa orain itzalpean, egun berotxu hontan, eta ederra benetan, Oteixoko bidean aurki dezakegun pixkat ekosistema polita hau. Enara eta Gabi gure lankideak Oteixon mendian eta honen inguruetan ibili dira, eta gu gaurkoan ondoko herrira hurbildu gara, Zunbillara. Zunbilla Nafarroako ipar-mendebaldean dagoen udalerri bat da. Malerrekako ibarrean aurkitzen da Baztan Bidasoa eskualdean. Herriak 650 biztanle inguru ditu eta Nafarroako hiriburutik Iruñetik 56 kilometrotara dago. Bidasoa ibaiak zeharkatzen du herria eta mendiz, belardiz eta baserriz inguratuta dago.
Orain beraz, goazen Zunbila ezagutzera. Zunbila Nafarroa Garaiko ipar-mendebaldean dago. Zunbilako herrigunea Bidasoa ibaiaren bi aldetan zabaltzen da eta bi alde hauek antzinako zubi eder batek elkartzen ditu. Nekazaritzan eta zerbitzutan nagusiki oinarrituta, Zunbilako ekonomiak azken urte hauetan bultzai nabarmena izan du turismoaren gorakadari esker. Gaurkoan Amaia Pesetxearekin gaude. Amaia Zunbilako biztanlea da, ia pantzailea eta kirola maite duen pertsona bat da. Kaixo, Amaia, zer moduz? Ongi, zokera bai. Bueno, bai, konta iguzu, non gaude gaurkoan? Pues Zunbilan gaude. Zunbilan bizi naiz duela ja kasi 18-19 urte eta herri txiki bat da Zunbila. Malerkako herri bat da, Gipuzkoako kostatik, Hondartzatik hurbil dagoen herri bat, mendian hurbil daukire bai, mendian gaude ere bai, eta horixe da, hortzen gaude, Zunbilan. Eta Amaia, horren arira, herriak Zunbilak orokorrean ze harreman mota dauka mendiekin eta natur ingurunearekin? Pues hori, hemen azkenin naturan jaio gara, naturan bizi gara, eta azkenin konexioa handia dugu herritarrak mendiakin, ikusi bertzerik ez da azken hemengo koloria ez, eta pues hori da, badu konexio handia mendiarekin, kirolarekin, eta hori xen. Eta badago jendea oraindik lan egiten duenak bai esaterako abeltzaintzan edo nekazaritzan? Bai, agitz kontatuak dire hemen, baina oraindik bada jendia bizi dena, abeltzatzatik bizi dena, eta gainera ongi planteatua dutena beraien hori ez, azkenin negozioa, ogibidia da, beraien ogibidia da. Gutxik jarraitzen dute, baina jarraitzen duten horiek seguraskire bokazio handiakin jarraitzen dute. Eta zure harreman pertsonala mendiarekin eta ingurunearekin zein da? Bueno, errandutena iztin, gu hemen jaio gara mendiz inguratuko herritan, arantztara naiz, eta azkenin nahi gabe beti dugu tira mendira. Eta kanpotarrak etortzen direlikan ere, gure gana, guk ere mendira eramaten ditugu, ez, azkenin. Osak, aiztan dutena badugu harremana estua dugu naturakin. Lagunok, tontorrera iritsi gara, Oteizon mendira eta begira inguruen aurkitu dugun zaborra hau. Hau niretzat onartezina da eta txerrikeri bat, bai. Hau naturan ezin da horrelako gauzak utzi, ezin dira naturan horrelako gauzak utzi, azkenean ez dugulako izadia zaintzen, ez? Orduan mesedez, gauzak motxilara sartu. Gauz horiek edo txerrikeri horiek herri nahi badituzu oso ondo, baina gauzak gero zaborra motxilara, mesedez, bai? Beno, honekin ja bukatuta, begira, Oteizon mendian gaude, 685 metrotakoa,
bai? Eta lehen esan dugu hemen atzean, hori Zunbillatik atera gara 130 metrotara dagoena, bai? Atzean justo goian Zunbillatik oso ondo ikusten den mendia Mendaur da. Eta ondoan mendi eder daukagu, bai? Ez dakite mendi ikusten den, baina begira, saia hor, goian oso ondo ikusten da. Gaur gainera ez daukagu lainorik eta oso ondo ikusi ditzakegu mendiak. Hemen ere ezkerrean ere oso ondo ikusten dena ere Larrun mendia da, bai? Han antenak goiak dituena. Eta ondoan ere bai Aiako harriak. Bai? Beno, gaurko eguna oso eguzkitxo atera zaigu eta Nafarroko mendi guztiak ikusteko aukera daukagu. Baita baztan baiarakoak ere bai. Bai? Beste aldean aurkitzen direnak. Bueno, ibilbidea deskribatuko dizuet gutxi gora bera. 3 kilometro igo ditugu pista batetik, bai? Berehala, bidezidor batetik sartu, Iratzen artean pasatu gara, eta hemendik lepotik ona 700 metro izan ditugu. Bai? Hemendik zirkularra osatuko dugu, eta gero pista bat jarraituz Gerrearekin elkartuko gara. Hortik Zunbillara jaitsiz. Bai? Beno, hori gu deskantzo txiki bat egingo dugu, ura edango dugu zeo zer jan, eta saiak begiratzen egongo da, ea zer egiten dute eta bere galdian. Tontorra utzi dugu eta poliki-poliki jaisteko ibilbidean bagoaz aurrera. Hemen paratu gara, ze justo aurreko ataletan grabatu genituen tontor batzuez oroitu gara. Hemendik oso ondo ikusten direna. Bat legate da bere antenarekin. Hemendik ikusten dut. Oso erreza da. Justo hor goian harriak ikusten diren tokia eta hor pinua tartean daukana. Ondoan alkurruntz izango genuke, bai? Eta justo ezkerrean geratzen den azkena Aizkolegi izango. Ez dakitu akordatzen zareten goian jauregi bat zeukana, bai? Hor bertizeko baiaratik igotzen dena. Izan ere hemen justo hor arbolez beteta dagoen edo zuhaitzez beteta dagoen zonalde hori bertizeko parke naturala baita. Beno, hemendik gure ibilbidearekin jarraituko dugu. Bagoaz! Bueno, lehen hitz egin dugu, aurkitu ditugula okilen arrasto batzuk. Askotan, baso bakoitzak badu ezaugarri batzuk, eta bertan aurki ditzakegu zenbait okilen espezieak haien errekerimenduen arabera. Pixkat edonon aurki ditzakegun, edo ekosistema gehienetan aurki dezakegun okil handia eta okil berdea izaten ohi dira, baina hemen oso zaharkituri dauden arizti honetan aurkitzen ditugu beste arrasto mota batzuk. Adibidez, hemen goian justo, ale honen parean, hemen adar sekundario hau ateratzen zaio, eta hementxe ikusten ditugu okilen arrastoak, nola ibili den, pixkat, lehor dagoen adar honetan, pixkat bertan ugaltzen diren kakalardoen larbak edo harrak bilatzen. Askotan, adar sekundario hauetan, eta horrelako zulo pixkat aukeratuak balira bezala, pixkat ematen digu pista edo oinarria probabilitate askotan okil ertainaren arrastoak izateko. Askotan adibidez, arrasto hauek,
ematen digute pixkat espezie hauen lanaren erantzunkizuna, ez? Adibidez, okil handiagoak direnak, adibidez, okil beltza eta holan, egiten dituzte sekulako zuloak, edota pixkat lan nahiko basatiak edo handiak, ez? Aldiz beste batzuk, okil ertainak bezala, horrelako adar sekundarioetan askotan egiten dituzte haien lanak, eta adibidez, men Nafarroan ugaria, edo Nafarroan ardura handia duen konserbazioaren okil gibel nabarreko aztarnak izaten da pixkat oso lan pixkat artisau baten antzekoa, batez ere enborraren azalan eta bar. Nik uste modu iaia seguro batean izan daitezkeela igual okil ertainaren arrastoak. Hemen bertiz ez dago oso urrun eta bertan populazio txiki badago, beraz ez da oso zaila bertako arrastoak izatea. Bueno, Oteixon igotzen gauden bitartean, beste pixkat gorago, beste ekosistema bat edo beste baso ezberdin bat aurkitzen dugu. Justo, entzun da okil bat hortikan. Badela, aritz amerikarraren basoa. Hauek, izena dion bezala, Amerikatik ekarritakoa dira, eta askotan landatu izaten dira gure mendietan, pixkat ezturaren produkzioa bilatuz. Askotan landatu egiten dira magaletan. Laua diren zoruak askotan oso ezeak izaten dira, eta aritz amerikarrari ez zaio oso bera gustatzen. Orduan, pixkat gomendatu izaten da beti, pixkat gune aldapatxoetan landatzea. Gure bertako aritzek baino hazkunde ritmo askoz handiagoa dakate, eta haien hostoak ere askoz ezberdina dira. Beti hostoak oso handiak eta puntadunak izaten dira. Haren enborra eta azalaren lehuntasuna ere oso ezberdina dira gurekeko hemengo aritzekin konparatuz. Jarraituko dugu bidea. Eta kontatu diguztu duela 18 urte etorri zinela hona bizitzera. Urte hauetan zehar, ze aldaketa mota jasan ditu herriak? Pues aldaketa hola nabarmenak ez dakit. Ez dut hola oroitzapenak aldaketa handiek izan du direla. Batez ere igual gehiago nabaritzen da azkeneko urtiotan turismoa, ez? Azkenen kanpotik jendea unitz heldu dela bertara, ezagutzera inguru hau. Ogibide bezala, igual hemen Zunbillan ez da orainikan burutzen, ez? Ogibide bezala turismotik bizirela jendia. Bino, bai, ondoko herritan adiez, bastan aldi hortan mugimentua handigua du turismoak. Hemen ere, bastan etortzen jendiare hemen inguruan ere gelditzen da, eta aldaketa igual nabarmen xigua hori erranen nuke. Bai, bino, bueno, bertzela herria lasaia da, betiko martxan segitzen du herriak eta herritarrak. Eta hemen herrian ze giro mota daukazue? Pues hemen giro sanua, herriko girua da hemen. Ondoko herritako girua erranen ukere bai, osea ez da giz diferentia. Erran dutena jende sanua da, jendik bizi modu normala egiten du, lasai egiten du, horixen aipatuko nuke. Eta gazteak geratzen dira hemen bizitzera edo erabakitzen dute agian alde egitea? Ez, nahiko aukera ona dago gaztintzako hemen bertan batez ere bizitzen gelditzeko. Baide egila lanera haunitz kanpora doazila, ez? Azkenin
Iruña aldera edo Ultzama, eta bueno, hemen Bostziran ere haunitze lan egiten dute, bino gero bizitzeko bertan saiatzen dire gelditzen, bilatzen dute Zunbila bai. Eta hori, bueno, ona da, azkenin herri txiki bateri bizia ematen dio azkenin gaztik, bueno, denak, jende helduk, gaztik eta aurrak, osake hori behar da mantentu herria bizirik. Eta belaunaldi ezberdinen artean baldago harremanik? Bai. Zerbait ere aipatuko banuke, gainera egiran agitzarro, usatzen zait pila bat, batez ere gu bizikletazta ibiltzen garenak beti erraten dut, hauniztan ere bezero erraten diet, aipatzen dut Zunbila aldi horretan, zerbait ere arro bazala sentitzen naiz, elkartzen gara dende desberdinak, adibidez bizikletaz 75, 70 urteko personak, gazte gukin, aur gukin, dira mezklatzen gara, nazten gara elkarrekin, eta ikin dugu mendin barna buelta, eta betirten diot nire senarrari joda hitz polita, elkartzia jende desberdinak, adin desberdinakuk, eta elkar laguntzen dugu, elkar espetzen dugu, gero jartzen dugu pintxo bat hor barna, elkarrekin solasten gara, eta bueltatzen gara berriz ere Zunbilera, buelta eginta, osak niretzako da zerbait ere haitz aipagarria. Bai, gero polita daukazu. Bai, osak ez direla grupuak, bai, dituzu taldiak, eta bakotxek du bere taldiare bai, bino ez da problemarikan ere elkartzeko eta agitza hitz gustora. Zerbait ere, berriz erraten dut, dela hitza hitz, miresteko moduko... Bai. Eta hemen Zunbilan ze jai edo ospakizun berezi dituzue? Bueno, hemen ospakizunakola berexenak, aipagarrinak erranen dituzke inauteriak, bestak ere bai, eta, bueno, aurten ez, aurten denin bazala gutxi. Gero asteburu kulturala egiten da, eta horrek badu nahiko indarra, bino erranen nuke potentina inauteriak, tortzen da kanpoko jende pila bat, hemengo jendik bere satisfazio personalagatikan egiten du sekulako lanak hartzen dugu, egiten karrozak, orgak egiten, eta ilusio handiakin. Ze hor ere baitare, nazten gara adin desberdinakuk, eta kuadrilla desberdinak, eta hor ere du hitz konexio ona elkarrekin. Eta horren eskusak egiten dugu otordu ederrak, eta egiten genituen espero dut berriz ere, bueltatzia, bai. Bueno, laguno, jaisten hasi gara eta 700 metrora edo tontorretik gutxi gora bera, bunker batekin topatu gara. Hemen iratzen artean aurkitzen duzuena. Ez dago erraz ikusteko, jaitxean. Beno, jaitsierako bidean gaude, eta hemendik herritik 2 kilometrora. Hemen ikusten duzuenez eta lehen tontorrean esan dizuedanez, gerre markak jarraitu behar ditugu jaitsierako ibilbidean, bai? Oso ondo markatu da daude, bai, gehien bat zuaitzetan. Bai, hemendik 2 kilometrora, ja herria. Ez dakit hemen atzean ikusten duzuen zuaitzaren atzean. Hor, Zunbila daukagu, bai? Eta jaitsiera dena, porlanazko bide batetik da. Bagoaz aurrera. Iritsi gara gure helmuga puntura, Zunbila herrira. Beno, gaurko ibilbidea oso polita izan da. 12 kilometro egin ditugu guztira, 650 metroko desnivel positiboarekin zehazki. Tontorrean, lehen esan dizuedan bezala, zaborra aurkitu dugu. Motxilan sartu eta zakarrontzira botako dugu. Oso garrantzi ikutsua da, benetan, gora plastikoa daukan janaria igotzen baduzue, mesedez plastikoa motxilan sartzea, bai? Eta gero hemen zaborrera botatzea. Beno, gaurko ibilbideari dagokionez, lehen esan dizuet 12 kilometro izan direla.
6 kilometrotako igora eta gero dena jaitsera. Zirkularra osatu dugu. Hasiera batean, Zunbillatik atera gara, eta bolanazko pista jarraitu dugu, 3 kilometroan zehar, bai? Gero, bidezidor batetik joan gara, Iratzen artean, eta hortik ja, Oteixon mendiaren lepora iritsi gara. Hortik, 700 metrotara, tontorra daukagu, bai? Bertatik, zortea handia izan dugu, eguzkia daukagulako, eta inguruko mendi nagusienak ikusteko aukera izan dugu. Oso nabarmena da, adibidez, hemen Mendaur mendia, edo baita, Oteixon menditik ikusi dugun Larrun mendia ere bai. Baita Bertizeko parke naturala ere bai. Eta ondoan dituen mendi asko aurreko ataletan igo ditugunak. Beno, lagunok, beraz, esan dizuen moduan, ibilbide oso polita da, familiakin egitekoa, bai, egun osoan disfrutatzekoa, eta bueno, hemen iturriak baditugu, bai, Zunbillan, eta sartu dezakegu gura, eta bidean barna ere badago pare bat, motxilan sartu gura, eta horrelako egun ateratzen bazaizuen, ba, bueno, krema sartu ere bai. Bueno, azkeneko aipamen txiki bat egingo dizuet hori, hemendik Zunbillatik Bidasoako itzulia pasatzen delako, bai? Hemen jende asko etortzen da bizikletan ibiltzera, eta hemen Bidasoako errekan barna ibilbideak egitera. Eta noski hemendik ere GR11 eta GR12 pasatzen dira. Beno, lagunok, bukatu gaurko ibilbidearekin eta gaurko egunarekin. Hurrengoan ikusiko dugu elkar. Bueno, Oteixo mendia Zunbillan igotzen dugun inean, apurka-apurka basoak atean uzten ditugu, eta apurka-apurka ere, bailaratik ateraten, hasten gara sekulako panoramikak izaten. Hemen adibidez, atzekaldean, ikusten dugu Mendaur, pixkat askotan Iturrinetik igotzen dugun mendia, eta goian Trinitateko baseliza duela, eta haren atzekaldean mendi eder ere, askotan Arantzako herritik igoteko aukera dugula. Hor ongi ikusten da ere, pixkat hemen Oteixori gertatzen zaiona, badela apurka-apurka basoak atzean uzten ditugula, ibiltzen dugun heinean, eta ere pixkat ikusten da nola edo zein baso ezberdin ditugu. Batzuk bertakoa dira eta haien kabuz hazitakoak, eta beste batzuk askotan larre edo soro pribatua direnak, eta bai koniferekin edo produkzioko beste espezie batzuekin landatu izan direnak. Egun polita aukeratu dugu, iaia izerik ez, eta nahiko epela animatzen zaituztegu Oteixoko igoera egiten, ze bertako paisaiaren disfrutea pixkat retinan eramateko aukera izango duzu eta. Bueno, justo hemen, ibiltzen ginen bitartean, justo, fijatu gara, hemengo moztutako zuhaitz honetan, sekulako lanak egon direla, bai goiko partean, zein alboetan. Hemen, animaliaren bat, ibili da pixkat hemen, kakalardoen arrak bilatzen, segurazki okilen bat izan dela, eta tamainaren gatik, baliteke okil berdea edo okil beltza izana, eta hemendikan ere ikusten dugu, pixkat, arrauek egiten dutena, arrauek, kakalardoen larbak, askotan badira, intsektu xilofagoa deitzen direnak, galeriak egiten dituzte hildako zuraren barruan, eta elikatzen doaz, eta horrelako igogailuko tunelak egiten dituzte, eta okilek saiatzen dutena zer da.
saiatzen dira mokoa sartzen, eta gero mingaina gora eta bera, haien mingaina itxaskorrarekin, kakalardu horiek bilatzen. Karo, horiek, bien lanak, askotan egiten dutena da, zura asko ahuldu, eta azkenik, ekaitza edo haize bolada indartsu batekin, beruntz botatzea. Eta horrela, deskonposaketa horren naturak doanik egiten duen deskonposaketa horrekin, detaila gai organiko bihurtu, eta gero, izango dira, gero, gatz mineralak berriz ere, urrengo zuaitzen beste belaunaldi bat hartuko duenak, eta horrela, naturak berrera biltzen ditu ongarri guztiak. Honaino, gaurko saioa. Espero dugu gustatu izana eta Zunbillako inguruko ekosistemen, animalien eta landare eta basoen pixkat informazioa jaso izana. Hurrenera arte, mila esker, agur! Izango duzu seguro. Bai, espero. Eta gaioz pixkat aldatuz orain, zein da euskararen presentzia Zunbillan? Pues presentzia euskararena nik erranen nuke duela urte batzutikan onara joan dela indartzen. Nik joan dela kasi 20 urte etorri nintzelikan ez duen igual somatzen nuen jendia erdaratzere gehiago eta gaztegun hartin ere bai, ohitura zutelako eta orain berriz nabarmentzen da euskarak indarra gehiago dula eta gaztetxen hartin ere eta kuadrilla haunitzen hartin euskara egiten da, bai. Entzuten da kalean zehar euskara? Bai, entzuten da, bai. Bueno, Amaia, etaren imaginatu etortzen zaizula lagun bat bisitan, hona Zunbillara, ze ekintza motak ingo zenituzke bai herrian eta bai ingurunean ere? Pues, segun ze laguna, segun ze adina dun, segun ze fisikoa dun, pues pasitzen barna, hemengo trenbide barna, bidegorri deitzen dena, hortikan eraman nuke, zeba kilometro franko ko ibilbidea da, eta hurbiltzen altzarare Elizondo aldera, Bertiz aldera, Bertizko parkerea gitzonki dago. Kirola gustatzen baldin bazaio noski baietz, bizikletan jarriko nuke, pertsona hori, eta hemengo inguruko menditara eramanen nuke. Eta gastronomia, kirola egin nahi ez duna eta gastronomia gustatzen zaionari, baita ere, badirela xoko hauniz badire hemen. Eta, bueno, eske leku gauza haunitz egiten aldire hemen, lagun desberdinekin. Osea, leku polita da, leku ona da, eta badaude azkenin ekintza haunitz egiteko hemen. Eta zenbat egun beharko ezin dituzke ekintza guztiak egin ahal izateko eta ondo aprobetxatzeko? Jo, pues, galdera ona da. Ez dakit zenbat egun Zunbillak ingura handia du, bai Zugarramurdi aldera, Iparraldera, hemen baztan, Bortziri mailan, lehen errandutena kokakpena ona du Zunbillak, bai Hondartza aldera, Kostaldera ere dago bertan, ordu erdi buru dago, eta jo, ez dakit, nik uste dut aste bat agitz motxak gelditzen dela hemen gauzak ongi ikusten bedituzu, pues bi aste edo aukeran postorri laute guztiko. Bueno, Amaia, eskerrik asko kontatu diguzun guztiarengatik. Uste dut oso erakargarria dela Zunbilla, zuke mandako informazioarengatik. Bai, bueno, azkenin egirran ez dudik saldu barrikan Zunbilla. Zunbilla bera saltzen da, etortzen den jendiak ikusten du eta Zunbilla eta ingurua egirran polita dire, lekula saia dire, erranduten alen, eta merezi du ezagutzia. Orduan, eskerrik asko. Zuri, ongi Eta segi. horrengora arte. Aio.
Bidasoa ibaiaren ertzetik emango diogu amaiera gaurko saioari. Aukera paregabea izan dugu Zunbillako herria ezagutzeko eta gainera kontatu digute hemengo inautiriak oso ezagunak direla. Zerbaitengatik izango da, horregatik guk hurrengo urtean dudarik gabe etorriko gara inauteriak ezagutzera. Agur eta hurrengora arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.